Baserritarraz janztea ez da jantzi bat janztea, istorio bat janztea da. Janzten zarenean, ez zaude inoiz bakarrik ispiluaren aurrean, zurekin daude aurretik jantzi zuten emakume guztiak, buruko zapia lotu zizuna, mantala lotu zizuna. Eta egun batean, esku horiek zureak izango dira. Zurea janztea zure sustraiak ohoratzea da. Laster dator Andramari. Jantzi zaitez harrotasunez, jantzi zaitez oroimenez. Gure kultura, gure harrotasuna. Fornituras Euskal Jantziak.